proiektu honek batez ere islatzen duena, hasteko da bi instituzio ezberdinen arteko elkarlana, kasu honetan Kataluniako udalerri bat, San Pol de Mar, eta Iruñekoa. Eta horren baitan elkartzen da gainera hezkuntza bezalako gai bat, gehi bide espresibo ezberdinak, bide artistiko ezberdinak, ez? Eskultura, pintura, musika eta bar. Beraz, iruditzen zaigu dela proiektu eredugarria, beste ezik eta mota bat lortzea arren, azken finean hemen ez dakit pensatzen du dela guztiz berria, guztiz innovadorea den zerbait, eta esperimentu bezala izan da oso polita. Paisaia soinudunak gaur aurkezten dugun proiektua gure haur-eskolen kalitatearen eredua da. Orain dela hilabete bat, Madrileko udaletxetik hurbildu zitzaigun Iruñera, hango ordezkari bat, eta hain zuzen ere hurbildu zen haiek esan da noski gure haur-eskoletatik ikasteko esaten zutelako haien esanetan momentu honetan dagoeneko eredugarria dela estatu mailan. Eta iruditzen zaigu hori ere azpimarratu behar dela. Baina inbertsioek soilik argi dago ez dutela hezkuntzaren kalitatea bermatzen. Kalitatezko hezkuntza baten motorea pertsonak dira, dudarik gabe, eta proiektu honetan era desinteresatuan parte hartu duten pertsona guztien meritua da baita ere. Hemendik haien lana aitortu eta bide batez eskerrak eman nahi dizkizuet. Muchísimas gracias, eskerrik asko. Kultur eta hezkuntza arloan argi izan dugu hasieratik, haur-eskolen funtzionamendu egokirako funtsa proiektu pedagogikoa zela eta horregatik esfortzu berezi bat egin dugu haur-eskolei merezi duten babesa eta bultzada emateko. Gure helburua haurrei esperientzien bitartez beraien gaitasunak garatzeko aukera emango dien hezkuntza eredua lortzea da. Eta filosofia horretan oinarritzen da gaur aurkezten dugun proiektua. Ez dut gehiegi luzatu nahi, berriz ere
proiektu honetan lan egin duten pertsona guztiei nire eskerrik beroena eman. Ziur naiz etorkizunean horrelako beste hainbat proiektu aurkeztuko ditugula, horrelako lantaldeekin eta lan egiteko gogoekin eta ilusioekin biharko hezkuntza eredua eraikiko dugulako. Guaz eginen proiektu hau pixka bat ulertzeko nola umeek ulertzen dituzten soinuak, nola sortzen dituzten zinuak eta ze zentzu duten haientzat soinuek. Orduan, guaz eginen proiektu hau Printxare Arresi Haurreskolan eta proposamen ezberdinekin, orduan umeek nola sortzen dituzten soinu horiek eta horrexegatik paisaia soinudunak proiektua. Bidenabar kasualitatea edo eskasualitatea San Pol de Marreko Haurreskolan, udal Haurreskolan, gauza bera sortu zen momentu berberean. Orduan kasualitatea elkartu ginen, elkar ezagutzen genuen, eta orduan esan genuen, zergatik ez dugu elkarrekin egiten. Eta hor, hasi ginen bazera musika zuzenean, nola umeek ulertzen dituzten soinuak, eta gero tailer batzuk non umeek ikerketa sortu zituzten, ikerketa ezberdinak. Eta hor, hasi ginen dokumentatzen, ikertzen asesorekin eta hori, eta hortik aurrera ulertzeko zer esan nahi duen haientzat soinuaren mundua.